Listo? Hasiera emango diogu gaurko prentsaurrekoari, lehenik eta behin, urte berri on danoi, izan ere urtea hasi berri dugu eta ez dugu elkarri ikusteko aukerarik izan orain arte, eta ibilbide luzea egin dugu aurreko urtean eta datorrena ere halaxe izango da, intensoa, espero dugu hobea izatea aurreko urtea baino, hemen Gipuzkoako Foru Aldundian, batipat pertsonalki aipatzen eta badakizute zerta izari naizen. Edo nola ere gaurkoan zuei urte berria opatzeaz gain, ongi etorria eman nahi diet, nerekin batera gaurkoan prentsaurrekoan dauden bi Xabierreri, aski ezagunak dituzue, baina ongi etorria eman nahi diet, Xabier Ezeizabarrena Saez, bea da Gipuzkoako Batzar Nagusietako mahaiburua, eta aldi berean Xabier Olano Jauregi atzoko alkate dena. Eta 3 gaude hemen prentsaurrekoan, izan ere gaurkoan berri eman nahi dizuegu 2025. Urtean zehar aurrera eramango dugun hainbat ekimenen berri emateko. Hainbat ekimen modu bateratuan, koordinatuan eta osatuan aurrera eramango ditugunak. Izan ere 2025. Urtean ospatuko dugu lehen aldiz Gipuzkoa hitzaren lehen idatzizko aipamena ezagutzen dela. Ezagutzen dugunen artean, ezagutzen duguna, lehen aipamena idatzizkoa Gipuzkoa hitzarena 2025koa da, duela 1000 urte. Hori da, hain justu, urte honetan zehar ospatuko duguna, baina baliatuko duguna ere, ospatzeaz gain bestelako ekimenak ere aurrera eraman ahal izateko. Efemeride honen inguruan azalpen labur bat eman nahi dizuet historikoa gutxienez ere jakiteko, atzeko aldean testua ezagutzen da, baina 2025. Urtean, liburu horretan, iskribu horretan azaltzen denaren arabera, 2025. Urtean, garai hartan, Gartzia de Azenariz jaunak eta bere emazteak Gailade Iputzak ematen diote dohaintzan Gipuzkoako hainbat lur eremurez gain, Salvatore monasteria San Juan de la Peñako monastegiari. Dohaintzan ematen diote. Monastegi hori, gaur egun atzon dagoena, eta ematen diote monastegi horretaz aparte dohaintzan beste hainbat lur eremu. Eta dokumentu horretan, agiri horretan, agertzen da lehenengo aldiz Ipuzkoa hitza. Aipamen gisa. Hortaz, horrek garrantzi handia dauke. Garrantzia handia dauke, eta garrantzi horri azalpen bat eman nahi genioke gaurkoan. Zergatik, euskeraz esaten dugu beti, izenak, dakarrela edo izenak, ondorioztatzen duela izana, alegia. Orduan ere, duela 1000 urte ere, nunbait, baginela zerbait. Alegia Gipuzkoarrok existitzen ginela, eta existitzen zela Gipuzkoa komunidade gisa. Eta horixe da hain justu dokumentu honek daukan garrantzia. Duela 1000 urte Gipuzkoa existitzen zela. Horrek ez du inundik inora esan nahi, gure historia orduan hasten danik inundik inora. Baina bai, idatzizko aipamen horrek adierazten duena da, garai hartan komunidadea existitzen zela, Gipuzkoa existitzen zela eta Gipuzkoarrok ere existitzen ginela. Horixe da hain justu guk ospatu nahi duguna. Baina ez dugu ospatu nahi, edo ez dugu horretan bakarrik kokatu nahi. Alegia, baliatu nahi dugu efemeride hau alde batetik sakontzeko ezagutza historikoan, baina aldi berean ere komunidade balio horiek ere ezagutu eta indartzeko baliatu nahi dugu aurtengo urte hau. Zergatik, askotan Gipuzkoako Foru Aldundian eta gizarte eregilek ere alasaten dute, gizartea asko aldatzen ari da, mundu guztian gizartea asko aldatzen ari da, individualismoa izugarri ari da edatzen, eta urteak daramatzagu hemen elkarlanean balore komunitarioak indartu nahian. Edo gaur arte Gipuzkoa den bezalakoa bilakatzera eraman duten oinarri horiek sendotzen nahian ari gera azkeneko urteetan. Eta baliatu nahi dugu hain justu efemeride hau zertarako gogoratzeko zerk eraman duen Gipuzkoa gaur egun dena izatera, gaur egun dugun gizartea, dugun ekonomia, dugun gizarte babesa eta dugun bizitza propioa ere. Eta hortaz, balio komunitario horiek aztertu eta sendotu nahi ditugu etorkizunera begira. Horretarako ere, eta horretarako batipat baliatu nahi dugu efemeride hau. Aipatzen izuen bezala hasieran
Hemen 3 erakunde gaude, Altzoko udala, Gipuzkoako batzar nagusiak, Gipuzkoako foru aldundia, eta erabaki dugu urteurren hau elkarrekin ospatzea. Lehen aipatu bezala, era koordinatuan eta era osatuan. Hortaz jarraian, bai Xabier Olano berak eta bai Xabier Ezezabarrena berak hitza hartuko dute eta hainbat azalpen emango dute zer egiteko asmoa dugun urte honetan zehar, baina hasiera bezala nik aipatu nahi dizuedana da baditugula hainbat mugarri eta horien inguruan gutxieneko informazio bat bai eman nahi dizuet. Hiloren 22an, kongresu bat egingo du Gipuzkoako foru aldundiak, hain justu balio komunitario honen inguruan gogoeta egiteko, elkartegintzarekin. Hori izango da, hilabete honetan, 22an. Aldi berean ere, datorren astean bertan, hilaren 17an, Santelmo Museoan, Kultura Departamentuak hor inauguratuko du erakustaldi bat, eta hor, dokumentu hori ikusteko aukera izateaz gain, 1000 urte hauetan izan dugun bilakaeraren inguruan ere, guk ere paseotxo bat egiteko aukera izango dugu eta horrek garrantzi handia izango du. Eta aldi berean, 3. mugarri bezala, uztailaren 5ean, elkarrekin burutuko dugu Gipuzkoan, gure erritual, gure ohituren inguruan, jai polit bat, eta elkarrekin burutuko dugu hau ere. Eta horixe da gaurkoan aipatu nahi genizuena. Izan ere, garrantzi handiko efemeridea dela hau, Gipuzkoar guztiok ezagutu beharrekoa, ez dezagun nahastu, ez dezagun pentsatu horrek esan nahi duenik 2025an hasi zela existitzen Gipuzkoa, baina orduan ere bageundela esan nahi du existitzen ginela eta hortaz izaera, bizitza, ekonomia eta sistema propioa eduki genuela orduan eta balio horietan oinarrituz iritsi gerela gaur egun iritsi geran puntu horretara. Brevemente, en castellano, un resumen, decirles que hoy en esta rueda de prensa estamos varias instituciones guipuzcoanas. Yo quería darles la bienvenida tanto a Xabier Olano como a Xabier Ezezabarrena, alcalde de Altzo, presidente de Juntas Generales de Guipúzcoa, puesto que hoy vamos a dar a conocer que durante este año 2025 vamos a celebrar una efeméride muy importante. En este documento que ven en la parte de atrás se recoge por primera vez de manera escrita la referencia a Guipúzcoa. Eso significa, como se dice en euskera, que lo que tiene nombre existe. Por tanto, hace ya 1000 años Guipúzcoa existía, guipuzcoanas y guipuzcoanos existíamos ya como comunidad. Por tanto, vamos a aprovechar esta efeméride, que tiene un contexto histórico que ya he explicado, esta efeméride por una parte para profundizar en el conocimiento histórico de nuestro territorio, y de guipuzcoanas y de guipuzcoanos, de cómo hemos llegado a ser lo que somos hoy en día, pero también por otra parte para profundizar en los valores que nos han llevado a ser lo que somos hoy en día y por supuesto también para trabajar más en esos valores para que en el futuro también eso permita que el territorio siga siendo fiel a esos valores que nos han llevado a ser lo que hoy somos en un contexto mundial en el que se han extendido mucho el individualismo y demás. Esos valores son importantes, valores comunitarios en los que queremos seguir trabajando. Hortaz, nik hemen bideo bat erakutsiko dizuet, oso laburra izango dana, eta hemen labur biltzen da oso ondo, betaurrekorik gabe nago, eta ez dut oso ondo ikusten, baina zuek seguro biztani baina hobea daukazuela, baina hor oso ondo labur biltzen da bilakaera zein izan da. 1025-etik 2025-era. Ipuzkoatik Gipuzkoara. Ipuzkoa. Hitza berak labur biltzen ditu. Hasierako partean jatorria eta gero bukaera nolakoa dan, bai. Eta aldi beretik, izanetik izena. Euskaraz esaten den bezala izenak suposatzen duela izan bat, hemen izanetik izena. Eta 2025-2025. Gipuzkoako foru aldundiaren, Altzoko udalaren eta Gipuzkoako batzar nagusien logoak daude bertan, eta hau da, marka bateratu bat, leheno aipatzen nuen bezala, koherentzia emango diona eta osagarritasuna ere erakunde bakoitza aurrera eraman nahi dituen ekimenak bultzatzeko garaian. Baina importantena da elkarlanak eraman gaituela puntu honetara eta elkarlanean burutuko dugula gure jarduna urte honetan guztian zehar. Bideoa ikusiko dugu, iruditzen baldin bazaizue.
horixe da bideoa, oso ondo laburbiltzen duena, nola izan den garapen hori, eta gero egiteko daukaguna eskuartean, eta balio horietan sakontzeko daukagun asmoa. Eta elkarlan horren adibide lehen esaten nuen bezala, Xabier Olano Jauregi Altzoko alkateari nik emango diot hitza, eta elkar osatzen saiatuko gara gaurko prentsa horrekoan ere. Eskerrik asko, Xabier. Eskerrik asko zuri, Eider. Zer baino lehen nik ere ongi etorria eta eskerrak eman etorri zaretan guztioi. Bigarrenik adirazi Altzotarron poza eta atsegina ekimen hauetan elkarlana posible izan delako. Nolabait, ja 24ko udaberrian jarri ginen harremanetan Batzar Nagusiarekin, Diputazioarekin antolakuntza hauek elkarrekin egiteko, eta lan bilera askoren ondoren posible izan da, eta hemen gaude elkarrekin, ospakizun hau egin asmoz, elkarrekin eta elkarlanean. Beraz, gure poza horren aurrean. Bigarrenik eta oso labur, Altzoko udalak antolatu dituen ekimenen artean, 4 ardatz dauzkagu garbi, eta 4 ardatz horiek denak gainera agiritik edo dokumentutik eratorriak dira. Lehenik, emakumearen garrantzia, funtzioa eta bar. Ez dezagun ahaztu, donazio dokumentu hori emakume batek egiten dela bere senarrarekin batera, baina Gaila dala Gipuzkoako emakume bat, Tolosaldeko emakume bat, emakume euskaldun bat, garai hartan donazio hori egiten duena. Duela 1000 urte emakumeak garrantzi handia zuen Gipuzkoan, eta gaur ere bai, eta etorkizunean ere, hemendik 1000 urtera ere, beste hainbeste edo gehiago izaten nahi genuke, baina lehenengo ardatzetako bat da emakumearen izaera eta garrantzia. Bigarrena, agiri hortan bertan, zenbait izen propio ageri dira, zenbait izen toponimo, leku izenak, eta hoien artean 4 dira zehazki Altzoko udalerrian kokatuak daudenak. 3 baserri izen oraindik zutik daudenak eta lanean jarraitzen dutenak, Olazabalbera, Zuaznabar eta Artzadun, eta herriko mendi nagusia edo den Otsabio. Beraz, garai hartako 4 leku izena zutenak eta izana ere zutenak, oraindik irauten dute, eta espero dezagun hemendik 1000 urtera ere irautea, gutxienez. 3. ardatz nagusia sagastiei buruzkoa da. Eta behar bat galdetuko zute zer pintatzen dute sagastiek, dokumentuan gehien errepikatzen den hitza Manzaneto hitza da, sagastiak dira. Eta aipatzen dira Gipuzkoako leku askotako sagastiak. Guk antolatuko ditugun jardunaldi eta ekimen guzti horietan, sagargintzak, sagastigintzak eta sagardogintzak garrantzi berezia izango du, garai hartan zuen bezala, gaur ere baduelako, Altzon gaur ere izugarrizko sagarrondo pila dago landatua, eta nolabait gure ekimen edo gure jarduera ekonomikoaren oinarrietako bada, eta nahi genuke etorkizunan ere horrela izatea. Eta 4. ardatza, ardatz historikoa da, baina konstantzi bat baita ere dokumentuan ageri dena. Eta dokumentu hori sinatua dago garai hartako Iruñako erregearen aurrean. Duela 1000 urte horrek oso argi islatzen du Altzo, Gipuzkoa, Iruñako erresumaren zati edo kide zirela. Beste leku gehiago ere bai, baina gure iraganak erakutsi behar digu gaurko kokapena zein den, eta batez ere etorkizunerako bideak nondik joan daitezken ere. Dokumentua berak erakusten digu, gure ustez behintzat, 4 ardatzetan gaur egungo egoera zein den, iragana zein izan den, baina aldi berean etorkizuneko bidean nondik joan daiteken. Hori izango da guk antolatu ditugun ekimen guztietan norabide nagusia. Y brevemente, primero, mostrar nuestro agradecimiento y satisfacción porque las 3 instituciones colaborando entre nosotros y después de varias reuniones pues hemos acordado una serie de programaciones, actuaciones y demás de forma conjunta,
lo cual yo creo que siempre es positivo. Luego, pues, ofrecer un poco cuáles van a ser los ejes básicos de las programaciones que ha planificado el Ayuntamiento de Altzo junto con la Diputación y las Juntas Generales y digamos que básicamente parten del mismo documento y 4 características que tiene el documento en sí, que si lo analizáis pues llegaréis a la misma conclusión. Primero, la presencia importante de la mujer en aquella sociedad de hace 1000 años, porque la persona donataria de Guipúzcoa, Euskaldun, es una mujer, es doña Gaila, que junto con su marido hace la donación de este monasterio a San Juan de la Peña. Pero ya la mujer tenía una presencia importante hace 1000 años en esa comunidad incipiente de Guipúzcoa. En segundo lugar, hacer un pequeño repaso de nombres concretos, topónimos del territorio que aparecen en el documento. Son varios, pero hay 4 nombres concretos que se ubican en el término municipal de Altzo. Son 3 caseríos que todavía siguen en vigor: Olazábal, Zuaznavar y Artzadun, y el monte de mayor envergadura, que es el monte Ochavio. Pues los 4 nombres aparecen ya en este documento de hace 1000 años. Hace 1000 años esos caseríos existían, esos montes existían y la comunidad que funcionaba alrededor de esos lugares pues también evidentemente existía. En tercer lugar, digamos que el nombre que más se repite en el documento es precisamente el de los manzanetos. Son manzanales, tanto en Altzo como en otros territorios de Guipúzcoa, lo cual acredita que hace 1000 años esa actividad de producción de la manzana y todo lo que lleva alrededor era una actividad importante, porque no se citan ni prados ni robledales, se citan precisamente los manzanales. Y en cuarto lugar, una constatación histórica evidente: este documento de donación se realizó ante y con la presencia y firma del rey de Pamplona. Hace 1000 años, eso indica clarísimamente que hace 1000 años Altzo, Guipúzcoa eran parte del reinado de Pamplona. Es una constatación histórica que nos puede indicar que históricamente, digamos que las situaciones y las coyunturas políticas van variando, pero también nos puede indicar hacia dónde podemos ir en el futuro. Sin más, esa es brevemente, digamos, los ejes que plantea el Ayuntamiento de Altzo en estas programaciones que de forma conjunta vamos a realizar entre la Diputación, Juntas Generales y el Ayuntamiento de Altzo. Y sin más, creo que el tercero le corresponde al tercer editor, Xavier, zurea da hitza. Eskerrik asko, Xavier, eskerrik asko diputatu nagusiari baita ere, zuen laguntzagatik eta zuen lanagatik, eta zuei ere etortzeagatik batez ere. Alde hortatik, Gipuzkoako Batzar Nagusien izenean posa handiarekin hartzen dugu erronka, eta Xabierrak aipatu duen moduan, eta Iderrek ere bai, ja badaramagu denbora dexente horren gainean lanean zeozer ateratzeko eta erronka hori mai gainean jartzeko, eta beraz lehenengo aipua izango da, leloari buruz, ez? Gu bat gatoz Gipuzkoa izanetik izenera, gure ustez benetan laburbiltzen dituela, zer esan nahi dugun horrekin eta ze baloreak eta ze pentsamoldea dagoen gure ideiaren atzean eta historiaren zehar Gipuzkoak ordezkatu dituen balore eta sentimendu horrek, ez? Hori alde batetik. Eta gero azpimarratuko nituzke 2 idei nagusia, neurri handi batean Xabierrek ere aipatu du, ez? Bere moduan. Baina alde batetik, lehen aipua izango da Euskaltzaindiak eta Aldundiak egindako aurreko liburu batean, 2019an, bai agertzen dira aipu batzuk honen inguruan, Gipuzkoa gero sartzen denean, ahoskatzeko eta abar, eta, kasu hontan, Patxi Salaberrik eta Luis Mari Zalduak azken finean iristen dira ondorio batera, eta azken finean ondorio hori dela Giputzen herri baten gaudela, ez? Azken finean izena ordezkatzen du guk, edo gure aurreko gizartea, gure aurrekoek bizi ziren lurralde hortan, Giputzak bizi ziren lurraldea zela, eta hori iraundu gaur arte. Beraz, esanai hori nik uste laburbiltzen ditu oso ongi esanahia, eta baita ere
gure ibilbide historikoa. Ibilbide historiko hortan, jakina, Xabierrek aipatu duen moduan, testu inguru batean kokatzen da, 2025ean, ez? Eta berak aipatu duen moduan, esaten digu zenolako aldakorrak diren mugak eta muga politikoak ere bai, zen eta garai hortan lurralde horiek Iruñeko erresumen barnean zeudela, edo, bere garaian ere Nafarroko erresuma izena zuen erresuma horretan. Beraz, aipu hori nik uste garrantzia duela, eta nik uste gure ekitaldien zehar agertuko dela. Aldi berean hori frogatzen du baita ere, Gipuzkoarren lurralde hori iraun duela. Gure aurrekoak egon ziren, eta orain ordezkari moduak ere beste batzuk bagaude. Hori da lehenengo aipua. Eta bigarrena izango da batez ere euskarari buruz, eta azken finean ardatz hori edo bokablo berak hazi bezala sortuta zenean euskaratik dator. Eta gaur egungo globalizazio munduan noski euskeraz poliki-poliki gainditzen duela oztopo batzuk, beste arazo batzuk ere aurre egin beharko geniokela, baino iraun egin du baita ere. 2000 urte hurren hortan mugak aldatzen dira, kontzeptu politikoak baita ere, gizartea ere, baino euskara mantendu izan da, bere arazo guztiekin, baino lur honetan beti ere egon da. Eta naiz eta Gipuzkoa bakarra izatea, ez gaude bakarrik, ez? Beste euskal lurralde guztiekin batera gaudela ordezkatuak, eta horregatik baita ere nik uste kontzeptu horiek agertu beharko liratekela gure ekitaldietan zehar, ez? Hori da, bi ideia nagusiak, eta, bi horiei helduz jakina gure aldetik gu batzar nagusi bezala parteatuko dugu ekitaldi guztietan, noski, baino bi ekintza edo ekitaldi zehatz aipatuko genuke momentu honetan, eta lehenengoa izango da faksimilen edizioa edo argitalpen bera egitea eta argitaratzea guztiok ezagutzarako, eta printzipioz pensatuta daukagu lehenengo ale hortan egitea 150 ale, faksimil moduan dokumento horren isla eukitzeko guztion artean, eta bestaldetik baita ere Altzon bertan, eta noski hori ingo dugu Aldundiarekin batera eta Altzoko udalarekin batera, osoko bilkur berezi bat egitea, printzipioz izango da urrengo urriak, data finkatu beharko dugu, guztion agendaren eta plangintzaren arabera, baino urrengo urriak 2025ean egingo dugu Altzon bertan, herrian bertan, Gipuzkoako osoko bilkur berezi bat, hau guztia gogoratzeko eta kontuan hartzeko gure historian zehar egon diren argi itzalak eta puntu baikorrak eta agian puntu hobetzeko puntu daukagunak mahai gainean, ez? Horiek dira pixkat nire aipuak, eta laburbilduz esango dute gazteleraz ere, en primer término, por supuesto, dar las gracias a la Diputación, a la Diputada General y al alcalde de Altzo, por el trabajo en común, que yo creo que es fundamental en estos tiempos que corren. A vosotros también por estar en la rueda de prensa, faltaría más. Y luego, pues decía que efectivamente las Juntas Generales planteamos fundamentalmente en este inicio de la presentación, dos actuaciones centrales que van a consistir, en primer término, en la edición del facsímil, de ese documento notarial que también han explicado tanto Eider como Xavier, en el sentido de que pueda ser accesible a todas las personas y tengamos una constancia del mismo en esa edición facsímil, que en principio será de 150 ejemplares. Y luego realizaremos a lo largo del mes de octubre de este año, 2025, un pleno extraordinario en el propio municipio de Altzo. Fijaremos la fecha y, lógicamente, se avisará con el tiempo suficiente para poder estar todos presentes, no solamente la Diputación, el Ayuntamiento de Altzo, por supuesto, los ayuntamientos de Guipúzcoa, las Juntas Generales y el resto de territorios históricos de Euskal Herria en su conjunto, donde he hecho una mención, efectivamente, como hacía también Xavier, a la pertenencia de aquellos territorios en aquella época, en 1025, al Reino de Pamplona, y donde la pervivencia en el tiempo del euskera a lo largo de 1000 años es algo ciertamente significativo, cuando en la historia tantas cosas han cambiado, pero sin embargo nuestra lengua se ha mantenido frente a una serie de adversidades que poco a poco vamos superando. Beraz, hori da nire laburpena, eskerrik asko guztiei. Hortik aurrera, hirurok hitz egin ondoren, norbait galderaren bat izango balu, erantzuteko gaude, hemen hirurok prest. Ez dago galderarik, ez da inorra animatzen, beraz, bukatzeko
hori baliatu dezagun benetan urte hau balio komunitario horiek indartzeko eta gure etorkizuna ere hobea izan dadin lurraldearena. Eskerrik asko guztioi eta ondo segi, ikusiko dugu elkar berehala. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko.